Senatari eserlekua mantendu dute Frederik Espagnak, sozialistak, Mas Brisson errepublikanoak eta Denis Saint-Pé modemekoak. Atzo iragan ziren Frantziako senaturako bozkak Pauen eta Pirinio Atlantikoetako departamenduan bozka zezaketen hautetsiek jarraitutasunaren aldeko apustua egin zuten duela 6 urte bezala. Espagnakek bildu zuen babes gehien 608 botorekin. Ondoren iritsi zen Brisson 553 botorekin eta Saint-Pék 3. lekua hartu zuen 373 botorekin. 2017ko boto kopuru berarekin gailendu zen senatari sozialista beraz atzo arratsaldean eta 3. mandatua abiatuko du. Hainbat gaitan izan duen oposizioarekin esplikatu zuen bere garaipena. Hala nola Frantziako gobernuaren erretreta erreforma edo tokiko erakundei buruzko bozkak. Gauzak horrela lurralde antolaketari heltzea izango da lehentasuna, baina baita Euskal Herriko eta Biarnoko aldiriko trenei ere. Izan ere aspaldiko eskaera da Ipar Euskal Herrian Donostia eta Baiona lotuko lituzkeen tren zerbitzu bat ezartzea. Ingurumen gaiak, laborantza, garapen ekonomikoa eta etxebizitza gaiak ere azpimarratu zituen. Ordean, euskararen aldeko hizkuntza politika ez duen aipatu. Arratsaldeon guztioi, ordu biak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea, gaurkoan gai politikoak izpide izan ere Feijóo Kongresuko hizlari gisa estreinatuko da bihar porrotera bideratutako investiduran. Alderdi Popularrak bere jarraitzaileak bildu ditu igande honetan Madrilgo Felipe Bigarrena etor bidean egindako ekitaldi batean. Alberto Núñez Feijóo PPko burua protagonista zela investiduratik 48 ordura Kataluniako independentismoak eskatzen duen amnistiaren aurka. Biharko egunarekin ekingo zaio hain zuzen ere haren investidura saioari. Halaren eta ez usteko handirik ezean jakina da emaitza gobernua osatzeko beharrezkoa babesik gabe helduko baita. Eusko Jaurlaritzatik datozen berriei erreparatuta berriz, kontu ekonomien bueltako iritzia plazaratu du goiz honetan Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak. Joan den astean kaleratu zituen Eustatek urteko bigarren hiruhilekoari buruzko kontu ekonomikoak eta industriaren patxalaldiaren ondorioz hazkundea moteldu zela egiaztatu zuen. Eusko Jaurlaritzak baina irakurketa positiboa egin du orduko datu horri buruz, ekonomia uste baino dinamikoago portatu zela iritzita. Ondorioz, 2023ko hazkunde iragarpena 10 bat igo du, ekainean iragarritako 1,6tik, orain dioen 1,7raino. La evolución de la inflación y de los tipos de interés nos lleva a pensar que el crecimiento de la economía vasca este año y el próximo no será muy diferente al que habíamos previsto hace unos pocos meses. En concreto, ahora esperamos que la economía vasca crezca este año un 1,7%, frente al 1,6% de junio, en gran medida como consecuencia de que el segundo trimestre ha resultado más dinámico de lo que pensábamos. Ikasturte hasierako beste polemika bati helduta berriz Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak Radio Euskadin baieztatu du Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean azalpenak emateko agerraldia eskatu duela eskola garraioaren adjudikazio prozesuan interes gatazkarik ez dela egon defendatzeko. Joan den ostiralean Bozento taldeko egunkariek argitatutako informazioek sortutako zalapartarekin harrituta azaldu da Bildarratz eta ukatu egin du Gipuzkoako eskola garraioaren adjudikazio prozesuan irregulartasunik egon denik. Bagenekiela eta gainera persona honek esaten digula, beraiek ematen diotela zerbitzu juridiko bat eta zerbitzu juridiko horrek ez duela deusesten guretzat egin dezaken lana beste zerbait ezberdina delako. Eta guk eskatu dugun azkenean informazioa izan dalako nola bermatu dezakegun urrengo ikasturterako, 24, zerbitzua, garraio zerbitzua, aurreko urteko baldintza berberetan.
Ordea lehen hezkuntzan sexuaren arabera segregatzen duten ikastetxeei diru publikorik ez ematea onetsi du Nafarroako Auzitegi Nagusiak. Legeak konstituzioa betetzen duela onartu denez gero. Auzitegiak ontzat jo du Nafarroako gobernuak lehen hezkuntzako itunen inguruan hartu zuen erabakia eta atzera bota du Opus Deiren Irabia Izagak neurri horri paratutako egitea. Otsailaren 5eko 2021-2025 ebazpena da ikastetxe pribatuak jo puntuan zuena. Horren arabera segregazioa modu mailakatuan deuseztatu behar zuten lehen hezkuntzako ikastetxeek 2021-2022 eta 2026-2027 ikasturteen artean diru publikoa jasotzen jarraitu ahal izateko. Irabia Izaga ikastetxeari hezkuntza ituna berritu zioten 2021 urtean eta ordutik hezkuntza mistoa ezartzen joan da modu progresiboan. Gaur egun lehen hezkuntzako lehenbiziko 3 ikasturteetan ez ditu ikasleak sexuaren arabera segregatzen, baina bai azkenengo 3 ikasturteetan. Eta gizarte arloko lerroburuekin jarraiki osasun sistema publikoaren aldeko aldarriak ez du etenik. Osasungintza publikoaren aldeko herri plataformak biltzen dituen OPA koordinakundeak manifestazioak deitu ditu azaroaren 11-erako Bilbon Donostian eta Gasteizen. Osakidetza pribatizatzeko asmoen aurka mobilizatzera deitu dituzte herritarrak hain justu. Izan ere, OPA koordinakundearen ustez mobilizazioa da tresnarik eraginkorrena osasun sistema publikoaren eraistea gelditzeko. Osasungintza publikoaren aldeko herri plataformek topaketa egin zuten larunbatean araian, osasun publikoaren egoera aztertzeko eta egindako gogoetaren ostean erabaki zuten mobilizazioetara deitzean. Topaketa horretan herri plataformek kezka agertu zuten Osakidetzako eta osasunbideako itxaron zerrendak murrizteko Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak pazienteak sare pribaturan bideratzeko hartutako erabakiekin. Eusko Jaurlaritzari egotzi diote osasun publikoaren alde egindako eskaera sozialaren aurrean emandako erantzuna izatea osasun publikoa ahultzen eta desegiten jarraitzea eta aldi beran sare pribatua gizentzea. Gaizaldatuta berriz, Frantziak mugan migratzaileak legez kanporatzen dituela ebatzi du Europako Auzitegiak. Irailaren 21 emandako ebazpen batean Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak adierazi du Europar Batasuneko herrialde batek bere barne mugetan kontrolak ezarri baditu ere, ez duela eskubiderik bere mugetan kanporak eta sistematikoak egiteko. Hala, Frantziak itzulera izeneko zuzentarau Europarra bete behar du. Horren arabera, Europarra ez den herritar batek epe jakin bat du lurraldea borondatez uzteko. Horiek horrela, Frantziak mugetan egiten dituen kontrolak legez kanpokoak direla, baieztatu du Europako Auzitegi Gorenak. Izan ere, Frantziako Estatu Kontseiluak Europako Batasuneko Justizia Auzitegiari dei egin zion Europako barne mugetan kontrolak berreztarri izanari buruz ebatz zezan. Frantziako Estatu Kontseiluari dagokio orain bere erabakia ematea. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiaren erabakia Frantziako zuzenbidera egokituz. Halere, migratzaileen defentsarako elkarteek Frantziako gobernuari galdetu diote berehala geldi ditzan kontrol horiek Estatu Kontseiluaren erabakiaren bea egon gabe. Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko berriz, nazioartetik lan gatazkeixo, Hollywoodeko gidoilariak aurre akordio batera iritsi dira. Akordioa onartzen duten ala ez erabakitzeko bozketa egingo dute bihar eta 11.500 gidoilarik bozkatuko dute. Bitartean haien sindikatu nagusiak adierazi du inor ezin dela lanera itzuli, beraz, aktoreak greban daude oraindik ere.
Asteleneko lerroburuak aipatutan heldu diezaiogun eguneko argazkiari Pirinio Atlantikoetako 3 ordezkariek errepikatuko dute Senatuan atzo ospatu ziren bozak. Erne. Gorte Espainoletako presidentetzari helduta berriz lerroburuetan aipatu bezala bihar da astekoa Feijóoren inbestidura saioa. EAJ erakartzeko ahaleginak behin eta berriz egin arren gidoi bira bakarra PSOEren ordezkarien esku egongo litzateke. PPko kideek Pedro Sánchezek Kataluniako independentismoarekin amnistia hitzartzaren aurka dauden sozialistei boto disiplina hausteko deia egin baitiete. Edonola ere, egoera hipotetiko hori PPri transfugismo eta ustelkeria akusazioak ekarri dizkiona oso konplexua da ordea eta ez du baikortasunerako deia egiten PPren baitan, ganberan ez baita asteazkenean eta ostiralean amnistia bai ala ez bozkatuko. Feijóo presidente aukeratzea baizik. Habrá que recordar que el Partido Popular echó a su anterior líder, al señor Casado, por denunciar un caso de corrupción de la presidenta de la Comunidad de Madrid, Ayuso, aún por esclarecer. Y ahora vemos al señor Feijóo apelar a la peor de las corrupciones, que es el transfugismo. Si es que van de mal en peor. Adierazpenok ala Sumar taldearen diputatu Lander Martínez izan da gurean gaur elkarrizketatu nagusi gisa eta halaxe iritzi dio hilaren 26 eta 27 burutzekoa den inbestidurari. Txitako PP bat ikusten ari garela, azkenean atzo inzuten manifestaldian adierazi zuten argi eta garbi oposizioaren buru izateko rola izango dutela, eta gainera proiekturik gabeko PP bat, ez? Azkenean atzo entzun genituen beti kontrako deklarazioak, ez? Proiekturik gabe dagoen eskuin bat, ez da Kataluniantzako ere, ez? Hemen gaude momentu batean, eztabaida bat dago Katalunia erdian dagoela ikusteko zenolako soluzioa jartzen ditugun hor dagoen auzi politikoaren inguruan, eta PPren adierazpen guztiak dira soluzioen kontrakoak, baina ez beste soluzio batzuk jartzeko mahai gainean. Testuinguru honetan ospatu du EAJak bere alderdi eguna Forondan bertan Andoni Ortuzar Euskadi buru batzarreko presidenteak zentraltasuna aldarrikatu du eta esan du beste alderdi eta eragileekin elkarlanean aritzeko prest dagoela. Inork eta eserk ez duelako Eusko Alderdi Jeltzalea dagoen tokitik aterako. Inork ere ez gaitu eramango guk nahi ez dugun tokira, baina guk ere ez dugu euskal gizartera eramango egoin nahi ez duen tokira. Gure bila datoz. Gure zain egon dira eta badatoz. Une honetan, ondoan dugun pertsonen babesa bilatu behar dugu. Badugu lana, gauza asko ditugu aurretik, lan handia. Eta gainera, hainbeste polarizatuta dagoen gizarte honetan, ziur naiz ez dela batere erraza izango.
Gauzak horrela Iker Casanova Euskal Herria Bilduk Bizkaiko batzar nagusietan duen bozera maila elkarrizketatu dute goiz honetan herri irratian eta aipatu alderdi egunari erreparatutan Casanovak esan du EAJ larritasun puntu batekin iritsi dela alderdi egun honetara. Hala test garrantzitsu bat bezala ulertu du hitzordua Euskal Gizartea Euskal Herria Bildurekin eraldatzen ari den une honetan non Euskal Herria Bildu etorkizuneko alternatiba gisa agertzen den entzun. Bueno, yo creo que hay un momento político interesante y de ahí esa efervescencia, ¿no? Y bueno, los dos ejemplos que me has puesto pues conectan con dos de las grandes realidades o transformaciones que están marcando el momento político, ¿no? Por un lado, un alderdi eguna que se sitúa en un contexto muy especial en este país, donde, bueno, pues hay una emergencia de Euskal Herria Bildu como alternativa y una cierta debilidad del Partido Nacionalista Vasco, que aún así todavía es la primera fuerza, sobre todo a nivel institucional de este país, pero que, bueno, empieza a sentir un poco una presión, ¿no? Y este alderdi eguna creo que es un poco con un cierto punto de angustia, ¿no? Bestaetik sortu Arrasateko uharkape frontoian egin du alderdiaren 6. nazio konferentzia gudari egunaren atarian militantek azken urte politikoko balantzea eta aurrera begirako plan politikoa onartu dituzte bertan. Tartean uztaileko bozen osteko testuinguruari ere erreparatu diote. Arkaitz Rodriguez idazkari nagusiak azaldu du ezker subiranistaren erronka eta ardura dela Espainian gobernu aurrerakoi bat ez hartzean, baina nabarmendu du abagune hori baliatu behar dela Madrilek urratsak egin ditzan estatuaren plurinazionaltasuna aitortzeko bidean. Asko gara bai, baino askoz ere gehiago izango gara. Azken batean, ezkerreko subiranismoak esperantzaren blokea gorpuzten duelako. Ezkerreko subiranismoak herri honek behar dituen soluzioak gorpuzten dituelako. Baina bereziki ezkerreko subiranismoarentzat bai lehenik aberria eta gero alderdia delako. Zin egin baitiogu Euskal Herriari bere lekua munduan eta geroan finkatuko diogula. Aitzina jo, aitzina, aurrera, lagunak, aurrera, gora Euskal Herria askatuta, gora ezker abertzalea, gora herria! Udalerriei erreparatuta aldiz gaurko egunarekin 100 egun betetzen dira, udalerrietako gobernu berrien osaketatik eta Iruñean Kristina Ibarrola alkateak agintemaki hartu zuenetik 4 proiektu urbanistiko nagusi aurkeztu ditu. Zer esan handia eragin dute 4 herritarrekin eta oposizioarekin akordioak baliatzea, ia ezinezkoa izaten ari delako Leire Martinez. Lehen da bizi Gurutzeko plazaren proiektua heldu zen. Gero Sarasate pasealekuaren berre urbanizazioa. Ondoren San Jorgeko biribilgunea eta orain Merindaden plazaren txanda heldu da. Kristina Ibarrola, Iruñeko alkateak, karguan eman dituen lehen 100 egunetan aurkeztu dituen 4 proposamenak dira horiek. Zer erranai handia ekarri dutenak. Proiektuek irudi dute asmoen adierazpena bertzerik ez direla. Zeren udalaren aintzin kontua eta egungo korporazioan dauden gehiengoa ikusita, ez dirudi arrakasta izanen dutenik. Ibarrola, alkatezaren bulegora iritsi bezainfite, mai gainean aurkitu zuen Gurutze plazaren proiektua. Iruñeko gehiengo sozial eta municipalaren oposizio sendoaren aintzinean, bazterrak nastea bertzerik ez zuen ekarri. Ikusi beharko da nola finitzen den espedientea eta azkenean alkateak iragarri bezala kontsultaren bat deitzen ote duen. Sarasate pasealekua berriz urbanizatzeari dagokionez, eztabaida haunitz sortu ditu hasieratik, osoko bilkuretan eta baita batzordetan ere. Eta zuhaitzei buruzko hainbat txosten egin ziren arren, arazoa aurreko gobernu taldea bere kabuz eta inori galdetu gabe, udal teknikariek egindako proiektu bat aurkeztu zutenean heldu zen. Proiektu urbanistikoak alde batera utziz, gogora dezagun ere, Enrique Maiaren ildoa jarraiki, festa herrikoietako azpiegiturak eta ekitaldi kulturalak debekatzen tematu dela Ibarrola. San Ferminetan bezala, San Fermin txikiton ere egin duelako.
Eztabaida beraz, agintearen egun hauetan Kristina Ibarrolarentzat. Iruñatik Donostiara salto udalak 2023-27 aldirako onartutako turismo plana ontzeko. Turismoak Donostian duen eraginaren diagnostiko bat egin du ikertaldek udalak berak eskatuta. Ikerketa horren arabera Donostiarren 75%ek uste dute hirian turismo saturazio handia dagoela. Bestela esan da bisitarik kopuruak goia jo duela Donostian. Donostian turismoak gora egiten jarraitzen du. Abuztuan ia 1.000 bisitari izan dira, eguna pasatzera joandakoa kontuan izan gabe. Eustaten arabera 2011 geroztik, Donostian ia bikoiztu eginda hoteletako bezeroen kopurua, 196 handitu da zehazki. Horretarako tresnak ditu Donostiak, hotelak edota etxe bizitza turistikoak. Bada 2017tik 30 hotel gehiago daude hirian. Parte zaharrean erdialdean Grosen, Antiguan eta Maraberrin daude udalaren arabera Donostiako hotelen etxe turistikoen tabernen eta jatetxen 168. Testu inguru horretan Donostiako udalak 2023-2027 aldirako onartutako turismo plana ontzeko ikertalde ikerketa taldeari eskatu dio turismoak Donostian duen eraginaren diagnostiko bat egiteko. Ikerketak dio Donostiarren 175 uste dutela hirian turismo saturazio handia dagoela. Hamaika telebista ere kalean izan da Donostiarren ahotsa jasotzen, eta erantzunak hildo beretik joan dira. Inoiz erdialdea juna izenian bai, gehiegi, niretzako. Jende asko, jende pilo bat. Gehiegi. Jende asko ibili da. Uda hontan izan da, azkenengo urteetan, ni bintzate ez dut ikusi hainbeste gente. Ikertaldek egindako inkestak bestalde neurtu du Donostiarren 135 inguru bisitari kopuru mugatzaren aldekoak direla, eta 168 uste dute ez litzatekela turista gehiago erakarri beharko. Horiek ala gehiengo batek dio udalak ez duela oso ondo kudeatu turismoa. Ikerketaren beste ondorioetako bada Donostiarren erdiek baino gehiago adierazi dutela bere noiko aisialdi eremuetatik kanporatuta sentitzen direla. Donostiar asko aitortu dute jada ez direla parte zarrera gerturatzen turistifikazioagatik. Askotan ez gara june egiten erdia zergatik aritxogarria. Bani alde zarrera neguak uten naiz. Zeratik udaranan ezilik ibili behin. Egoera ikusita Donostian tasa turistiko bat ezartza dago mai gainean. Herritarren 156 horren alde agertu dira. Eta Donostiatik Bilbora Lab sindikatuak prentsaurrekoa eskaini du goiz honetan arlo publikoa indartzari buruz Iati Jartzalankida izan da bertan eta jarraian azalduko dizkigu sindikatuaren proposamenak. Baiala da gaurkoan agerraldia esan dute Labeko egoitzan eta Igor Arroio koordinatzaile orokorraren iritziz zerga politikaren eztabaidari behingoz heldu behar zaiola azpimarratu du. Honako hauek dira Labeko sindikatuak defendatzen dituen proposamen nagusiak, batetik kapital errentei 1% eta 10% arteko errekargoa gehitzea, elkarteen zergaren kenkariak ezabatu eta 35% tipo nominala izatea, eta PFGZ kapitalaren errentei lan errenten trataera bera eman eta gehiengoeneko tipoa 60% igotzea. Pertsona fisikoen gaineko zergari dagokionez, gehien jasotzen duten hoiei ezartzen zaien zerga portzentaia edo tasa areagotzea eta handitzea. Bai? Bigarrenik planteatzen dugu kapital errentei begira, laneko errentei ezartzen zaien trataera bera ezartzea eta portzentai bera. Eta hirugarrenik planteatzen dugu elkarteen zerga erreformatzea, gutxieneko tasa bat finkatzea, baina gainera kenkarien bidez jaitsi ahalko ez dena, eta kenkarien sistema hori guztia nolabaiteko gruyer gazta bat egiten dutena, horrekin ere emaitzea. Lan gatazketara salto garraio sanitarioko langileek greba egingo dute urriaren 9, 10 eta 11 Iati Jartzak azalduko dizkigu zergaitiak.
Greba eta mobilizazioak deitu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko ambulantzetako langileek. Hauek eskatzen dutena da langile hauek Osakidetzako langileen baldintza berberak izatea, plantillak erosteko ahalmena izatea eta itunutakoa betetzeko bermea izatea eskatzen dute. Horretarako mobilizazioak deitu dituzte irailaren 29erako goizeko 9:30, urriaren 5erako goizeko 10:30 eta egun osoko grebak urriaren 9 10 eta 11erako. Ostera, ELA sindikatuak pasaden irailaren 19an Araban gertatutako azken lan istripu hilgarria salatu du gaur goizean. Hildakoak lan egiten zuen haur eskolaren parean kontzentratu da irakasleek haur eskoletakoek bereziki pairatzen duten mugikortasuna beraien bizitzak arriskuan jartzen dituztela salatzeko. ELA sindikatuak deituta dozenaka lagun bildu dira Gasteizko Galtzagorri haur eskolaren parean irailaren 19an bertan lan egiten zuen irakasle batek pairatutako lan istripu hilgarria salatzeko. 32 urteko gizonak initinere ezbehar batean galdu zuen bizitza. Lanetik etxerako bidean autoistripu baten ondoren. Sindikatuak horrelako gertakariak egunero gertatzen direla eta horien atzean pisuzko arrazoiak daudela baieztatu du. Ez gea esango genduke gertakari bakanez hitz egiten nahi, baizik eta egunero gertatzen dian gertakari askoz hitz egiten. Eta nahiko genduke nabarmendure bai, azken finen ez diala ausazko gertakariak izaten, baizik eta atzekalden egutzen dituztela ez, pisuzko arrazoiak zeintzuk azkenen zoritxarrez bideratzen dituzten langile hauek ez horrelako istripu kasu honetan hilgarriak edukitzea. Aurreskolen kasuan, kasu honetan aurreskola partzuergoan gertatu izan data, behin-behineko eta aparte finkoak diren langileak ere mugikortasunera kondenatuta daude. Honek kriston arriskua suposatzen du langile guztientzat, eta gainera aurreskolen kasuan ordezkapenei dagokionez, ordezkapenak ez dira plataforma baten bitartez, dei bitartez egiten dira, eta gertatzen den paradoja da, egunean bertan igual zure lurraldean dakazun lanpostu bat zuri eskaini aurretik beste lurralde batetako lanpostu eskaintzen baldin badizute, zu lanpostu horretara jutea behartuta zaude. Orduan, ez da oso zentzuzkoa langile hauek arriskuan jartzea egunero errepidetan, beharrak zure etxetik hartu daudenean bereziki. ELAk emandako datuen arabera, aurten 36 lagun hil dira Euskal Herrian lan istripuetan, horietatik 9 Araban. Emakumeak eta informatika uztartuz Gladys saria dugun. Emakume informatikariak aitortzeko helburuarekin sortua, bada Amaia Abandak jasoko du 3. edizio honetako saria. Epaimaiak irabazlearen diziplina artekotasuna nabarmendu nahi izan du. Izan ere, matematikaria da ikasketaz eta arlo informatikora bideratu ditu interesak, formazio osagarria eta jarduna. Amaia Abanda Elustondo da Gladys sariaren 3. edizioko irabazlea. Gladys sariak ingurune digitalean ari diren emakume gazte euskaldunak saritu, gazteentzat erreferenteak sortu eta egiten duten lana jendarteratzea du helburu, Gladys Delestal informatikaria gogoratzearekin batera. Aurtengoa 3. edizioa da dagoeneko eta saritua Amaia Abanda Elustondo dugu. Donostian jaio zen 1989an. Ibilbide akademikoari dagokionez matematikaria da, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan burutu zituen ikasketak. Ondoren konputazio ingeniaritza eta sistema adimentsuko masterra egin zuen 2014-2015 ikasturtean, EHUko informatika fakultatean. Eta azkenik Bastenter of Applied Mathematics eta EHUko informatikako fakultateko Intelligent System Group taldeen artean burutu zuen tesi aurkeztu zuen 2022an.
Gaur egun Teknalia ikerkuntza zentroan dihardu lanean, datu zientzian ikerlari bezala. Azpimarratu behar da Kisa Masterrean 2014-2015 ikasturteko espediente honenaren saria eman ziotela, eta 2018an Kongreso de la Asociación Española para la Inteligencia Artificialean tesi proiektu honenaren aipamena jaso zuela. Ikertzaile lanaz gain ekimen handiko emakumea da, eta azken urteetan lankidetzarekin, divulgazioarekin eta genero berdintasunarekin erlazionatutako hainbat proiektutan parte hartu du. Ordea eguneko albisteekin bukatzeko badugu gaur zer berezirik izan ere iritsi gara udazkenera eta Nafarroako pagadi eta arizteak aspaldiko oparoenak izan dira onddoei dagokienez. Egun hauetan milaka lagun ibili dira Saskia besapean basoak emandako altxor goxoa bilatzen. Irailaren hasierako euriteek eta lurraren temperatura beroek onddo pila ekarri dute Euskal Herriko mendietara. Nafarroko gobernuko datuen arabera, Ultzamako basoek 8 kilo boletus aereus eta retikulatuz, hau da, onddo beltz, ekoitzi dituzte hektareako, 24.000 kilo guztira. Duela 30 urtetik ikusten etzen onddo piloa ekarri dute. Errate baterako, Ultzaman ere, kasi 100 onddo biltze baimen luzatu dute egunero. Ahantzi gabe, urteko baimena duten 600 ere badirela. Guti gora bera, egun bakoitzeko 400 lagun hurbildu da Ultzamara onddo bila. Hala ere, jende haunitz baimeni gabe geratu da. Izan ere, basoen erabilpen eta ustiapena mugatuta dagoelako. Nafarroako pagadi eta ariztietara mota guztietako jendea hurbiltzen da. Baina dudari gabe onddo biltzean aritu direnak sareak ere bete dituzte mezu eta irudiez. Orain ikusi beharko da izozkailuan hainbertze ondorendako tokirik ote duten edo laster elkarte edo peinaren batean onddo jate gozo bat prestatu beharko ote duten. Eguneko berriak alak gaurkoan Lander Martinez Sumarren diputatua izan da gurean gaur magazineko elkarrezketatu nagusia eta egin diogun elkarrezketarekin utziko zaituztegu jarraian bihar abiatzekoa den Espainiako inbestidura saioa izpide ezaldu. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Lander Martinez, Sumarren Bizkaiko diputatua. Kaixo Lander eta ongi etorri. Egunon. Beno, bihar eta etzi Feijóoren inbestidura saioak izango dira, ezta? Zantzu guztien arabera, ez da aurrera aterako. Hala ere, PPek disiplina usteko eta Feijóoren inbestidura albidetzeko eskatu die sozialistei, eta alderdi sozialistak horri erantzunez, transfugismoa, ezta? Ustelkerierik okerrena dela egotzi dio PPri. Ez dakitzuk nola ikusten duzun giroa? Bueno, giroa da etxitako PP bat ikusten ari garela, azkenean atzo inzuten manifestaldian adierazi zuten argi eta garbi oposizioaren buru izateko rola izango dutela, eta gainera proiekturik gabeko PP bat, ez? Azkenean atzo entzun genituen beti kontrako deklarazioak, ez? Proiekturik gabe dagoen eskuin bat, ez da Kataluniantzako ere, ez? Hemen gaude momentu batean eztabaida bat dago Katalunia erdian dagoela ikusteko zen olako soluzioa jartzen ditugu hor dagoen auzi politikoaren inguruan, eta PPren adierazpen guztiak dira soluzioen kontrakoak, baina ez beste soluzio batzuk jartzeko mahai gainean. Beraz, horrek alde batetik, koalizio gobernuaren paperaren zentralitatea berresten du, baina beste alde batetik ere erakusten digu eskuinak ez duela proiekturik, eta gainera, larritasunen sartu ditugu beraien hitz batzuk, transfugismoa eskatzea edo esatea hauteskunde fraudea izango litzatekeela horrelako gobernu bat, demokraziaren aurka zuzenean jutea da PPren aldetik. Gainera atzoko egunean deigarria izan zen, amnistia legearen kontrako adierazpenak edo kontra jo zutela, baina inbestidura saioen inguruan PPek ez zituela adierazpenik eman. Beno, ez dituzte babesak inbestidura saio honetarako. Azkenean, ikusi dugu nola Feijóo jaunak hilabete bat galarazi egin digu
lan egiteko gobernu aurrerakoi baten inguruan, eta ez dakigu zer erakutsi nahi duen urrengo egun hauetan. Ez du ezer egin bozak lortzeko, ez ditu bozak lortu, baina ez du ezer egin boz hauek lortzeko. Bakarrik ustelkeriara deitu alderdi sozialistari edo alderdi sozialistan dauden hainbat diputatuei eta manifestazio bat deitu. Hau da, oposizio buru baten papera egin du, ez? Beraz, zertarako nahi du Alberto Núñez Feijóok aste honetan inbestidura saio bat egitea. Azkenean, egun hauek, izango dituen egun hauek, bakarrik bere porrota erakutsiko digu. Gainera, zuzenean, telebistan. Zontezen inbestidura saioak momentuz ez dudatarik, hala ere, aurre ikusten da urrian. Izango dela, uste duzu, inbestidura saio horrek aurrera egingo duela? Beno, nik konfiantza osoa daukat inbestidura saio honen aurrera egingo duela eta gainera ondo aterako dela, ez? Orduan, gukarki daukagu zeintzuk diren behar ditugun helburuak gobernu aurrerakoi bat izateko, sumarren aldetik gainera borondate irekia erakutsi egin dugu, behar ditugun aldete guztiekin hitz egiteko, eta baita ere, Bruselera junda Puigdemontekin batzera baita ere, ikusita argi eta garbi Juntzekin lan sakona egin behar dela, eta amnistiaren inguruan lan sakona egin behar dela, horregatik ere badaukagu jurista talde bat lan egiten amnistia proposamen bat alderdi sozialistari luzatzeko, eta orduan hortik aurrera junda eta ikusita baita ere nola alderdi sozialistak ja aitortu egin duen amnistiaren aldeko lana egiten ari dela, nik uste dut baditugula pieza guztiak inbestidura hau aurrera juteko, eta gero indartu beharko dugu lan hori legealdia aurrera juteko ere. Aipatu berri duzu, ezta? Sánchezen adierazpenen ostean, PSOEk amnistiarantz aurrera joaten ari dela ikusi du Sumarrek, eta atzok egunean PPk amnistiaren kontra bere jarraitzaileak bildu zituen Madrilen, amnistia legea orduan ontzen ari da, ezta? Argiago lan bat dagoela honen inguruan, eta ez dakit amnistia legea izango den, edo zenolako legezko egiturapena izango duen, edo egiturapen juridikoa, baina borondatea badagoela amnistia delako zerbait tresna politikoa dena, ez? Erabiltzeko Kataluniako auzi politikoa konpontzeko edo gutxienez aurrera egiteko auzi honetan, ikusita azken urteetan egin den lana, uste dute hor ja ez dagoela dudarik eta tresna hau mahai gainean egongo dela eta aktore katalanekin negoziatzen ari dela, ez dago dudarik ere alde honetan, edo gutxienez elkarrezta daudela eta lana badagoela alde horretatik. Beraz, horrek asko errazten du. Guk daukagun papera, eta asko errazten du baita ere koalizio gobernu berri baten konformazioa. Hemendik aurrera, negoziaketa sakonak dira, guk ere baita ere alderdi sozialistarekin agenda sozial sakon bat negoziatu behar dugu, lurraldetasunaren auzia, ez da geratzen bakarrik hemen, eta legealdi honetan lan egin beharko dugu, ez bakarrik Kataluniaren asuntoan, baizik eta badaude hainbat ezberdintasun Espainian konpundu behar direla, ez ez digu afektatzen, baina hor finanziazio autonomikoa badago baita ere, eta geure kasuan eskumenen asuntoa hor badago baita ere, beraz hauzi hauek guztiak lurraldetasunaren inguruan lan egin beharko dugu hurrengo legealdian aurrera joteko. Negoziazioak aipatu duzu, Sánchezen inbestiduraren data jakin arte, egia da ezin dugula jakin, nola doazen negoziazio horiek? Bai, eta gainera nik uste dute, geure asko ikasi dugula baita ere negoziazioen inguruan eta gobernu negoziazioen inguruan, eta diskrezioa horretan garrantzitsua dela, ez? Beraz, gauzak egin daudenean jakingo dugu, baina momentuz, nik nahiago nuke diskrezioa mantentzeaz horrek lagundu egingo digu, akordio indartsu bat lortzen. Euskaraz, katalanez eta galizieraz hitz egiten dute dagoeneko Madrilgo Kongresuan, eta ostegunetik gainera berme juridiko handiagorekin. Ostegunean onartu baitzen legea bertan, egun historikoa izan zela adierazi zenuten Sumarretik. Egia da, horrela esan genuen, gainera nik aukera izan nuen gero prentsaurreko bat ematekoan Kongresuan, Lebitan ematen genuen lehenengo prentsaurrekoa, eta honek
erakusten digo gauza bat, ez? Lehenengoa gauzak egin daitezkela eta borondate politikoarekin horrelako aldaketak ekarri daitezkera inkluso kongresura, ez? Erakunde zail bat, kongresua, bere ohituretan. Eta beste alde batetik, kongresua gero, da herriaren itxura hartu dezakela, ez? Eta hurbildu gaitekela normalitatera, ez? Eta naiz eta batzuek oihuka egin edo hainbat espektakulo eman honen inguruan, baita ere, normaltasun osoz hartuko dugu hau hurrengo hilabetetan. Nikan esan nuen ere, ez? Egon naiz legebiltzar batean, nun elebitasuna eta pinganilloak erabiltzea normala da. Eusko legebiltzarrean, ez? Beti erabili dugu azken hamarkadetan. Eta, nik uste dut gero ikusiko dela hemendik aurrera nola normaltasun osoz egin daiteken eta nola milaka eta milaka pertsonek beraien representazioa hobetuta ikusiko dutela kongresuan. Madrilen bai, baina Europako bidea atzeratu da, eta atzerri ministroak adierazi zuen katalana lehenetsiko duela Europar Batasunaren aurrean. Pero hemen daude bi asunto, ez? Lehenik eta behin Europar Batasunean aurrera juteko Espainiara gobernuak beste batzutan, baino askoz disposizio gehiago jarri duela mahai gainean hezkuntza ofizialak presente egoteko, ez? Inkluso, rekursoa jarrita edo esaten, ez? Beharrezkoak badira rekursoak aurrera emateko, Espainiako gobernuak hor jarriko ditu. Baina gero beste alde batetik, ezin daitezke, hemen baditugu hainbat hizkuntza ofizial eta ezin daiteke bakarrik hizkuntza ofizial bat berretsi, ez? Eta horretan, Albariz jaunari ere esan beharko diogu lana dela katalanarako, euskararako eta galizerako, ez? Eta gero beste momentu batean etorra daitezkeen hizkuntza ofizialerako. Hala ere, ematen den edozin aurrera pausua postekoa izan beharko da, eta gainera nik uste dut helduko direla. Hor badago lan bat, lehenengo aurrera pausu bat izan da betorik ez egotea, hor oso zaila zen adibidez, Frantziaren beto bat ez egotea, edo beste hainbat herri nun zentralismoa edo behintzat oso zaila da ulertzea zenolako mekanismoak ditugun hemen honetarako, baina, moteldoa, Europan dena oso moteldoa, baina nik uste dut lortu daitekela. Europatik Madrilera joko dugu oraingoan, izan ere, Urkullu lehendakariak konpromisoa hartu du hurrengo 6 hilabeteetan Osakidetzako itxaronaldiak murrizteko, baina itxaron zerrenda horiek murrizteko asmoz, gara egunkaritik jakin izan dugu, Osakidetza paziente sortak bidaltzen ari direla klinika pribatuetara, bertan ebakuntzak egin dezaieten. Hau da sintoma argia osasun sistemaren inguruan, ez? Bai lehendakariak eta bai Eusko Alderdi Jeltzaleak ikusten ari dira nola problemak hasten ari diren beraientzat. Eta azken hauteskundeetan ikusi dituzte. Eta problema hauek askotan etortzen dira publikoa zaintzen ez dutelako. Eta Osakidetzari hori gertatu da, ez? Osakidetza alde batetik da osasun sistema oso bat indartsuan beraien langileak gero eta lan gehiago egiten dute sistema hau mantentzeko. Eta egiten dute lan sistema hau mantentzeko beraikin hitz egiten ez duen Eusko Jaurlaritz batekin, ez? Ikusten dugu nola Eusko Jaurlaritzak adibidez lehendakariak ere esan zuen, 2019ko momentura eraman nahi zuela Osakidetza. 2019an Eusko Legebiltzarrean negoen, eta gogoratzen ditutan genituen eztabaidak Osakidetzaren inguruan, eta ez da 2020 eta pandemia osteko gauza bat lehen arretaren arazoa, adibidez, 2018an, 2019an, 2017an, bagenuen arazo larri bat lehen arretan, eta ikusten genuen ez bakarrik ospitalean eta bakuntzekin, baizik eta nola lehenengo mailan bagenituen arazoak Osakidetzarekin. Eta orain ikusten dugu nola Osakidetza indartu ordez bakarrik, jende asko
asko onura jasoko doenen inguruan, baina baita ere bada pizkat propagandariketa bat, hor deribatzea leku pribatutara. Ez gaizki ulertu, niri ondo iruditzen zait leku pribatuak publikorako erabiltzea, horretarako daude, behartuta egon behar ziren leku pribatuak zerbitzu publikoa ematera. Baina hori ezin izan daiteke aitzaki bat geure zerbitzu publikoak indartzeko eta geure zerbitzu publikoetan aurrekontu gehiago sartzeko. Beraz, nik esango nioke Urkullu lehendakariari ez ohitutzeko horrelako neurriak hartzera eta horrelako mekanismoak erabiltzera, ze orain hartu behar duela da erabaki estrategiko bat. Eta Eusko Jaurlaritzak hartu behar duen erabaki estrategiko bat da zenolako papera eta zenolako zentralitatea izango duen publikoa beraien estrategian. Eta konkretuki geure osasun publikoa. Jaurlaritzako hauteskundeak izango dira ikasturte honetan eta oraindik hainbat lege onartzeke daude eta arrabotza sortu du hezkuntza legeak, izan ere EAJak, EH Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosek joan den martxoan adostu zuten eta bestelako norabide bat hartu duela adierazi du Pilar Garridok. Zeintzuk dira aldaezinak diren kontu horiek edo marra gorriak? Hemen, hasi behar gara martxotik, ez? Hau da, Elkarrekin Podemos bere egunean sartu egin zen akordio horretara martxoan minimotako akordio bat izan da. Baina, arduragatik hor parte hartu egin zuen talde parlamentarioak. Eta ikusita minimo horietako akordio hori gero beste bide bat hartzen duela, ezinezkoa da lege proposamen bat bestea egoera horretan, ez? Arduragatik berriro ere ateratzea edo ez aurrera jutea, publikoa berriro ere zentroan jartzen ez duen lege bat, ez? Lege honek adierazten du edo eraiki egiten du eskola edo hezkuntza zerbitzu publiko bat, nun erdia edo zerbitzuaren erdia kontzertatua da edo pribatua da, ez? Beraz, hortik hasteko zaila da azaltzea zerbitzu publiko bat, zerbitzu publikoa dela erdia izanez pribatua edo kontzertatua. Eta gainera, agertu behar ziren hainbat mekanismo ez dira agertzen, ez? Hau da, berbatzeko zentru kontzertatu hauetan ez dira ematen orain arte egon diren egoerak ez daude mekanismoak. Bakarrik geratzen dira kontzertatetik kanpo sexualengatik segregazioa egiten duten zentruak. Baina ez daude mekanismorik baita ere, badidez, kuotak sartzen dituzten zentruen aurka juteko. Eta horrek edo bermatzeko zentrueiek zerbitzua egingo dutela segregazioaren arazoa konpontzeko. Berriro ere, segregazioaren arazoaren inguruan ikusten ditugu, deklarazio edo intentzio deklarazioak, ez? Eramaten da etorkizunera asunto hau esanez egongo dela akordio bat segregazioaren inguruan, baina berriro ere ez daude mekanismo konkreturik segregazioaren aldean lana egiteko. Beraz, nik horri markatu ditut hainbat gauza eta gero baita ere talde parlamentariak, bereien zuzenketan azalduko dute edo ez da ematen denean azalduko dute zeintzu diren elementu guztiak, baina nik uste dut badaudela oinarri sendoak ikusita minimo akordio batera heldu ginela duela urte eta piku, momentu honetan desadostasun osoa erakusteko lege honekin. Atzera egiteko aukerarik ikusten duzu orduan edo eta gero bestetik ea uste duzu azkenean hezkuntza lege hori aurrera aterako ote den? Beno, geure postura edo talde parlamentarien postura ikusita hori operaregi dago, ez? Baina beste aktore batzuk daude hor eta egia da, Jaurlaritzak baduela gehiengo absolutu bat eta atera nahi badute, atera egingo dutela, baina egia da, eraiki nahi dutela gehiengo zabal bat. Hori ikusi beharko dugu zein den Euskal Herria Bilduren papera, ez? Nik uste dut, kasu honetan, haien borondatea legeago ateratzea dela eta hor ez dela egon publikoaren defentsa indartsu eta sutsu bat beharrezkoa dena. Baina nahiago dut aktore hauek hitz egitea, ze geure postura argi dago, ez? Eta uste dugu publikoa defendatzen duen edonork,
ez duela baiezkoa eman behar horrelako lege bateri. Eta gainera ikusita aukera galdu bat dela, eta ikusita momentu oso garrantzitsu batean bagenituen hainbat oinarri akordio bat lortzeko lege honen inguruan, badirudiela oso minimotan geratuko dela, ez. Hezkuntza legea onartzeke dago, baina beste hainbat lege ere, eta horien artean badago trantsizio energetikoaren legea. Lege hori onartzeke dago, premiazkoa da lege hori? Bueno, premiazkoa, baina ez bakarrik lege bezala, baizik eta trantsizio ekologikoa sartu egin behar da zuzenean Eusko Jaurlaritzaren estrategian era transbertsalean, eta gainera ikusten dugu nola hor Eusko Jaurlaritzan interes kontrajarriak dauden trantsizio energetikoa aurrera eramatekotan, ez? Guk beti hitz egin dugu energiaren inguruan, nola Eusko Jaurlaritzak egin duen apustu ireki bat hidrogenoaren inguruan, eta nola horrek ez duen balio arazo guztia konpontzeko, beraiek uste duten bezala, horrek baita ere interes enpresarial batzuk ditu bere atzean, Petronorrekin daukaten harremana eta bar, baina nik uste dut ikusita zenolako gutak izaten ari garen, zenolako urteak izaten ari garen, nola zer gertatzen ari den ustekin, zer gertatzen ari den beste hainbat mekanismoekin, planteatu behar dugula zein den euskal estrategia berdea, zenolako trantsizioa ekarri nahi dugu gaur herrira. Eta horrek ez du bakarrik hitz egin behar energiaren inguruan, baina energia, baita industria, bai da garraioa, eta baita da nola trantsizio honek, nola trantsizio ematen den sozialki justua den ingurumen batean. Beraz, ez da bakarrik legoa eta aprobatzea izan daitekela oinarria jartzen dituena etorkizuneko trantsizio bat egiteko, baizik eta nola egiten dugun lan guztia eramaten digu subiranotasun energetikora, garraio publikoa suspertzera, ikustera nola errepideen erabilera alde batera uzten dugun, eta bar. Ikasturte honetan izango dira hauteskundeak, Sumar koalizioa aurkeztuko da, ezta? Bai, gainera argi dago hor estatuan egon dela espazio politikoaren transformazio bat, eta Sumar aurkeztu egin dela hauteskunde orokorretara, eta noski ere, hemendik aurrera Sumar aurkeztuko da hauteskunde guztietara, eta hor euskal hauteskundeak paper oso garrantzitsu bat dute. Hemen ere, egon behar da, eztabaida bat eta elkarrizketa bat dauden aktore politikoen artean, eta hortik aterako da beharrezkoa den formula edo proiektua euskal hauteskundetara prestatzeko, baina noski ere Sumarren paperra hor protagonista izango da. Ikasturte berria hasi berri da, ikasturte politiko berria, akordio zabalak lortzeko prest agertu da gainera Podemos? Eta gainera akordio zabalak, nik beti defendatu egin ditut, akordio zabalak izatea, baina baude hainbat gauza imprescindible direla momentu honetan, etorkizunera begira, eta ikusi dugu, azken urtetan ikusi dugu zein garrantzitsua den erakundeen papera, estatuaren papera, eta nola fantasia neoliberala hil egin den, edo demostratu duen geure ingurua momentu latzak pasatzen dituenean, bai pandemia bategatik, bai guda bategatik, edo zein asuntoagatik, nola estatuaren edo erakundeen tresnak garrantzitsuak diren geure bizitza defendatzeko. Beraz, geure bizitza defendatzen duten eta publikoa defendatzen dituzten akordioak horrela ematen badira, nik uste dut hor argi eta garbi egongo garela. Baina berriro ere duela 10, 12, 15 urtetako politiketara eraman nahi dituzten akordioak mahai gainean jartzen badira, nik uste dut hor kontrako posizio argi bat izango dugula. Gainera ikusi da, EAJ eta PSren arteko harremanak ez direla onak legebiltzarrean. Bakoitzak bere papera egiten du baita ere, hor nik uste ez dut uste aliantza aldaketarik egongo den, gustatuko litzateke alderdi sozialistak bere ezkerrera begiratzea, baina momentu honetan nik uste dut alderdi sozialistak bere jokoa egiten duela bere botoa maximizatzeko, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak sufritzen duela paper hau ikusita zenolako perspektiba txarrak dituzten hauteskundetan,
Alderdi Sozialista gainera, egia aitortu egin behar da, emaitza honak izan dituela azken hauteskundeetan, eta suposatzen dut paper horiek, beraien protagonismoa indartzera eramaten diela. Hala ere, hauteskunde garaian denetarik ikusiko dugu. Hauteskundeak datoz eta gainera horien testuinguruan Urkulluk autogobernua jarri du erdigunean. Alde batetik hemen ere bi elementu daude, ez? Alde batetik hauteskundeak hurbiltzen direnean, bai EAJak eta baita ere EH Bilduk normalean, lurraldetasunaren auzia eta autogobernua mahai gainean jarri egiten dute, hauteskundeen galdera markatzeko, askotan onurak jasotzen dituzte hauteskunde batean, hauteskundeen eztabaidak ezartzen dituztenak, eta argi dago bi alderdi hauek onurak ateratzen dituztela autogobernuaren eztabaidan. Baina baita ere egia da, badugula testuinguru bat nun lurraldetasunaren eztabaida berriro mahai gainean jarri egin den, ez? Baita ere, Espainiako estatuaren gobernuaren negoziazioan garrantzia handia hartu duelako. Nik uste dut momentua dela berriro ere ausardia sartzeko eztabaida hau, guk lan handia egin genuen bere egunean, autogobernu ponentzian, eta nik uste dut hor bazaudela oinarri batzuk, bai estatutuaren eguneraketa bat egiteko, eta baita ere lurraldetasunaren eztabaida orokor bat izateko, eta hor Sumarrek paper garrantzitsua izan dezake, nire ustez. Uste dut proposamen sendoak baditugula, kontziliadoreak hegemonikoak autogobernuaren inguruan Euskal Hiritarren pentsamoldearekin bat datozenak, eta gainera lagundu dezakegula bai Eusko Legebiltzarrean eta bai Kongresuan eta Espainiako gobernuan beharrezkoak diren pausuak eramateko geure autogobernua hobetzeko, bai eskumenen karreraren bidez, edo bai estatutu berri baten aprobazioaren bidez, edo eztabaidatzen diren mekanismoen bidez. Beraz, nik uste dut hor geure papera protagonista izan daiteke ikusita zenolako lekua daukagun erakunde bakoitzean, ez? Eta bukatzeko, Lander, zeintzuk dira Sumarrentzat datozen hauteskundeetara begira, ikasturte berria ziren honetan, erronka eta lerro nagusiak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan? Nik uste dut gauza batzuk aurreratu egin dituela elkarrizketa honetan, ez? Guretzat bai trantsizio ekologikoa eta bai klimaren aldaketaren aldaketaren aldeko burruka oso garrantzitsua izango da hurrengo urteetan, eta gure bizitza baldintzatu egingo du, eta gure proiektu guztiak baldintzatu egingo ditu. Azkenean, bere efektuak nabaritu egingo ditugulako, eta guretzat ardatz zentral bat delako, ez? Baina baita ere, eta honekin guztiz lotuta, badago bai geure eskubide sozialen aldeko defentsa bat, publikotasunaren defentsa bat, eta eskubide sozial eta lan eskubideen aldeko sakontze bat, hurrengo urteetan. Asko aldatu da mundua azken urteetan, eta asko gehiago eta azkarrago aldatu egingo da hurrengo urteetan, eta horretarako geure erronkak argi behar ditugu. Eta argi izan behar ditugu, eta badago lanaren erronka, badago eskubide sozialaren mantentzearen erronka, eta baita ere sakontzaren erronka, eta trantsizio ekologikoaren erronka. Noski ere. Eskerrik asko Lander Martínez, Sumarre Bizkaiko diputatua gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.